Bale, egunon. Urrengo saio honetan, gaia izango da softwarea garatzeko eta ikasteko bide berriak, eta horretarako, mesez, hurbildu honea Rakel Iñaki eta gerorako ere Ainoa. Mesez. Bai, seri. Bai, jarri baino. Bueno, saioan zer adimen artifizialak softwarearen garapenean eta ikasketan izan ditzaketen aukerei buruz hitz egingo digute, eta amaieran galderetarako tartetxo bat irekiko dugu, bale? Aurrena, Rakel Alonso Artola eta Iñaki Telleria Olabarrita etorri zaizkigu teknikatik, Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroa. Eta beraien hitzaldia, hor jartzen du. Adimen artifiziala lanbide heziketan ikaskuntza aberasteko erronkak. Rakel, enpresan administrazioko ikasketak burutu zituen eta enpresen aholkularitza eta irakaskuntzan esperientzia dauka. 10 urtez lanbide heziketako irakasle izan da, eta azken 5 urteak teknikan lanbide heziketaren eraldaketa digitalerako estrategia diseinatzen bultzatzen aritu da. Iñaki, aplikazioen garapeneko goi mailako zikloko ikasketak ditu, eta 5 urtetako software garatzaile esperientzia dauka. 2005-etik teknikako langile, iaia 20 urte. Eta ikastetxen kudaketarako aplikazio informatikoen garapenean koordinaziotik hasi zen, eta azken urtetan baitare lanbide heziketaren eraldaketa digitalerako estrategia diseinatzen eta bultzatzen aritu da. Eskerrik asko biei, hilebetik luzatutako gonbidapena onartzagatik, eta gaur hemen zuen esperientzia guztiokin partekatzeagatik. Nahi duzuenean. Oso ondo, eskerrik asko gonatzen. Egunon, errespetuz gentozen gaurko saiora, informatikari hitzak, errespetuzkoa iruditzen zaigu. Eta Mikelen aurkezpenan ondoren, eta zalantzatigo hasiko deu saioa, bai? Nik uste, gatozela, histerian garai hortan lanbide heziketak ze asmo edo nola aurre iteion histeria garai honi azaltzera, ez? Ez gea planteamendu teknikotan sartuko, baina bai, pixkat, Mikelen azkeneko zati hortan ere aipatu dion hainbat gaietatik joko dugu batez ere, bai? Teknikatik gatoz, aipatu den bezala, ikerketa aplikatuko zentrua, hor saiatzen geana da, ikerlariek egiten duten lan hori, lurrera ekartzen, eta lanbide heziketako kontestu baten, gure ikasleen bitartez, ariketa azkarren iristen enpresetara, ez? Eta hori da pixkat, gure bidea, eta Rakel Dabilon kasuan, hortxe gabiltza, ez? Lanbide heziketako ikastetxetan eraldaketa digitaleko taldeak ditugu, eta talde horiek koordinatu egiten ditugu. Talde horien koordinazioa dator, nolabait, estrategia baten diseinutik eta estrategia horren despliege edo zabaltze hortatik. Hori da pixkat gure kontestua. Mikelen ekuazioetatik haratago ekarri dugu jolas txiki bat. Nahi dugu saioa pixkat egokitu edo azalpenak daukagun publikora, zaituzte du bezautzen. Eta nahiko genukela, zuen iritzia jaso hainbat gairen ingurun. Lanbide heziketan kokatzen gara, esan duen bezala, lanbide heziketan orotariko zikloak eta espezialia ditugu, kasu hortan, galdera botatzea izuegu. Zenbatek uste duzue, ikasleei, lanbide heziketako ikasleei, adimen artifiziala erabiltzen utzi behartzaiela. Eskolan, ikastetxetan. Eskualtza, pentsatze zuenok, baietz. Utzi behartzaiela. Bueno, ondo, orduan, urrengo slaida jarriko dugu. Bai, guk ala ikuste dugu, ez? Azken finen, lanbide heziketako gure ikaslek, bere egunerokotasunean adimen artifiziala erabiltzen dutela badakigu. Bai, pertsonalki, bai, profesionalki inkluso, ez? Ikasketetan, eta ekidin ezin deun elementu badala argi daukeu, behintzat, lanbide heziketan. Orduan, askotan galdetzen zitzaigun,
noiz dan momentu hobena ez, ikaslekin adimen artifiziala lantzeko edo integratzeko ikaskuntza prozesuan, era natural baten integratu beharko genukela da gure erantzuna. Azken finen, talentudun profesional bezala ez, laneratze fase hortan dauden gure ikasleak trebatu inbardite adimen artifizialakin. Erabiliten dute, ordon, erronka nagusia, helburu nagusia izangoa ikustea eta ikastea nola erabiltzen duten. Eta hortan trebatzea. Eta hemen, zuen parte hartzeakin jarraitzeko beste galdera bat bota nahi genizuen, pixkat kontrobersia sortzen duen galdera batez. Zenbatek uste duzuek, kasu honetan, adimen artifizialak lanpostuak ordezkatuko dituela. Eta ja ez gaude lanbide heziketaz hitz egiten ari, zein lanpostu, zuenak edo bestelakoak. Zenbatek pentsatzen zue baietz, ordeztu egingo dituztela. 50-50. 50-50, bai? Noaka jotze dugu, bai, ez? Bai ezkora. Bai ezkora. Bale, deagon, adimen artifizialak pentsatzen zuela baietz, ez? Guk nahiago deu pentsatu lanpostuak eraldatu egingo ditula. Bai, behintzat, momentu hontan. Bai, igual, hemendik egun batzu, esamar nun urte batzuta, baina igual hilabete batzuta, argudio honek ez du zertako balio, ez? Baina egia da, automatizatu daitezken lan asko, adimen artifizialan esku, uztea aukera bat ikusten deula, bai? Baina badaude, bestelako adimen artifizialaz aratago dijozten beste gaitasun batzuk, beste gaitasun asko, non adibidez, adimen artifizialak ematen digun erantzun bat edo emaitza bat balekotzat emateko, guk prozesu bat jartzen dugu martxan. Eta prozesu horren atzean, bestelako adimen batzuk edo bestelako gaitasun batzuk jokon jartzen dira. Eta gure ustetan, hor, adimen pertsonala ezinbestekoa da. Kasu honetan, adibide bezala, Leno Mikelek aipatu du txistean gaia, eta pentsatu dugu, komentatu dugu. ChatGPT-ri txiste bat asmatzeko galdetuko bagenio, umore kontzeptu horren atzean zer egongo litzaken, ez? Gai izango litzake txiste eta ze umore mota, ze umore klase garatu dezaken, holako sistema batek, ez? Hemen, kokatzen dugu, ez, pertsonek izan ditzazkegun bestelako doai, gaitasun eta bestelako horiek, ez? Bai, eta zentzu hortan, erabakia gure ustetan beti, pertsonan atzen egon bar da, ez? Eta hau ez da gure burutazio bat, baina Jose Antonio Marinak, filosofo eta adimen arloan aditua danak, komentatzen zigun, ez? Behin teknikara etorri izanen. Bi adimen oso nabarmen desberdintzen zituen, adimen pertsonala alde batetik, bai? Eta adimen digitala, adimen artifiziala sartuko litzateke multzo hortan. Eta nola biak uztartuz gure gaitasunak areagotu daitezke. Bai, ordon, guri gustatzen zaigu hezkuntzara ekarrita, irakasle edatu eta ikasle edatu kontzeptuta zitzeitea. Gure irakaslean lana rola eraldatu ingo da, hoi badakigu, argi daukeu, baina gure gaitasunak baita areagotu daitezke adimen artifizialaren erabilerakin. Eta berdina ikaslekin, ikasleen gaitasunak garatzen ari ganen, edatze fase hoi aprobetxatu behar deu biak uztartuz. Non ongo dagakoa berriz, lehen osan duen bezala, nolakotasunean, nola erabiltzen dugu hau. Ordon, beste teknologiekin gertatzen duen bezala, azkenen adimen artifizialan erabilera seguru, kritiko eta arduratsua bermatu inbar dugu. Eta horretarako gu, urteak damazkiu ez, marko baten bueltan, ez, hiritar bezala, bueno, ez dut destripatuko, baina marko baten bueltan lanean, eta horre beste galdera bat bota nahi genizuen, ez? Zuetako zenbatek zautze zue hiritar arruntaren gaitasun digitalen marko bat existitzen dela? Hemen ja erdia baina gutxia. Hemen ja ez ezkora, ez? Bai, hor, ez ezkora baldin bagoaz, bueno, sorpresa ez da, marko hori ez ezautzea, hemen ulertzen duena nolabait azaldu nahiko genukena da, nolabait, Europear Komisiotik lan batzuk, ikerketa batzuk egiten direla, eta ikerketa horiek bukatzen dutela olako
kontzeptualizazio baten da marko baten redakzioan. Eta marko kasu honetan hitz egiten ari gara hiritar arruntaren gaitasun digitalen marko baten inguruan. Eta beti aipatzen zuten izan ikasle, izan profesional, izan eozein. Nire gurasok ere kontzeptu honen barruan sartzen zaizkigu. Marko hori Ditcomp markoa da, Europear Komisioak ikerketarako daukan zentroak garatutakoa, JRC ikerketa zentroak, eta nolabait hemen erkidegoan beste sailak edo berrikuntzako sailak eta departamentuak nolabait bere ere egin zuena eta ikanos proiektuaren bitartez hiritargoari eskaintzen diona kazetagunen formazio eskaintzari loturik. Nolabait, badago erreferentzi bat, hiritarraren gaitasun digitalen garatze hortan nolakotasuna edo norakotasuna markatzen duena. Eta guretzako hori da erreferentziazko markoetako bat. Gure ikasleak hiritar arrunta dira, eskolan sartzen zaizkigunak eta gure kasuan 2 urtez, minimo, gurekin daudenak, eta gaitasun horietan aportazio bat eskaintzeko ahalegin guztia egiten dugu. Eta hori da guretzako erreferentziazko marko hori. Bueno, pixkat nola gehiengo ez dezuen marko ezautzen, labur bilduz. Markoa 5 esparrutan banatzen da, 21 gaitasun digital jasotzen ditu, eta aiaitzeiten marko batetaz 2013-tik sortutako marko badala, errotutako marko bat, eta naiz eta oain hor ikusten duzu azken bertsioa Ditcomp 2.2 2022 ustetatea zala, eguneratutako marko bada, baino bere horretan jarraitzen du izaten jatorrizko markoa, ez bai? Gaitasun bakoitza, oain momentu honetan 0 mailakatzeko progresio baten banatuta, eta Ditcomp 2.2 honetan bilatu dutena batez izan da adibide praktiko, kontzeptualizazioko trebetasunezko eta jarrerazko adibidek txertatzea, non adimen artifiziala ja integratzen joan diren, ez? Nola erabili dezakeun teknologia bezala adimen artifiziala kasu honetan, hainbat gaitasun digital garatzeko. Eta zentzu hortan, hemen daukezue markoa, 5 esparruak, ez gea hortan sartuko, baina non ikusten dugu guk, lanbide heziketan, adimen artifizialak eragin gehien izango dola, marko hontan. Hau eztabaidagarria da. Betire ikaslearen ikuspegitik. Etorkizuneko profesional horren eraikitze edo prestatze, trebatze ikuspegitik. Hori da. Esan duen bezala eztabaidagarria izan daiteken arren, kaferako utziko deula, baina batez adimen artifizial sortzaia hortaz aigala gaur, ikusten deu lehenengo, 3. eta 5. esparrutan, eragin zuzena izango dona. Lehenengo esparru hortan ez balin baizue irakurtzen bada informazio eta datuen trataera, bilaketak eta kudeaketa, eduki digitalen sorkuntzan, eragin zuzena ikusten deu baita, eta arazoen ebazpenean, ez? Guretzako izango da foko ikasleen trebatze hortan, eta gero nolakotasunean sartuko ginateke. Zentzu hortan, daukagu referentziazko marko bat, adimen artifizialaren inguruko ekarpena egiten digula dagoeneko, eta aipatzen digu zein esparrutan, zein eremutan, zein gaitasunetan, ze gaitasun areagotu dezakegun adimen artifizialaren bitartez, eta gero daukagu ikaskuntza testuinguru bat, ez dakit ezautze zuen, baina erronketan oinarritutako ikaskuntza aktibo kolaboratiboa, ikaslei erronka bat planteatzen zaie, lantalde eta lan egiten dute, eta hori da, pixkat, zeharkako gaitasun hauek lantzeko testuingurua. Eta bertan, gaitasun digitalak ere bai. Hortik jarraituta, ikaskuntza eredua nolabait joko eremu daukagun bezala, ze tresna daukagu ikasleen gaitasun digital hori garatzeko adimen artifizialen inguruko ekarpen hori egiteko. Gure kasuan, daukagun tresna nagusia da irakasle taldea. Hortako, irakasleak ere trebatu behar ditugu. Irakasleak prestatu behar ditugu, irakasleek zautza minimo batzuk, eta adimen artifizialen horren inguruko lanketa nola egin jakin behar dute. Ikasi behar dute, hortan
trebatzen eta lan egiten. Eta lehen esan dakoa, ez? Azkenen, iristen balioa momentuan on, adimen artifizialak ordezten gaituen ikasgelan, irakasle bezala, da balio erantxirik ez gaudelako gehitzen ikaskuntza prozesu hortan. Orduan, guk bestelako rola aldaketa bat eskatzen du, eraldaketa horrek egokitze fase hoi eskatu iten du, eta bestelako gaitasun batzuk lehen esan duen bezala jokon jartzea, ez? Eta hortarako, Iñakik esan duen bezala, ikasleen gaitasun digitalak lantzeko eta areagotzeko, irakasleenak ere garatu behar diteu aldez aurretik, bai? Eta hortarako, Europar Komisiotik eratorritako beste marko badugu, deitzen dana Ditxkomp Edu kasu hontan, eta irakaskuntzarako gaitasun digitaletan jartzen dola fokoa, bai? Orduan, bi gauzak uztartu ditugu, ez? Eta lanbide heziketan, esan dugu, non ikusten dugu adimen artifizialak izango dula eragin gehien edo nagusi, ez? Eta, ikusten duzu, 6 esparrutatik 5etan gutxinez, eta lehenengoan eztabaidagarri, Hoietan sartzen hasi aurretik, bai. Bai, horre leheno Mikelek ere aipatu du, ez? Europan ikuspegia eta nola regulaziotik ari garan. Konsideratu behar dugu, adimen artifiziala, egunetik egunera aldatzen dijoan elementu bat izanik, zaila dala nolabait, hainbat gauzei nolabait bere alakoan heltzea, ez? Eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu, irakasleek beraien erabilera hortan, erabilera arduratsu eta kritikoa egitea. Orduan, lan handia egiten ari gara eta lan egin nahi dugu, kontzientziara digitala deitzen diogun hori sustatze aldera. Hau da, adimen artifiziala bai, baina beti ere nolakotasun batekin, gauza batzuk ezin dira egin, beste batzuk egitea komeni da, bai? Ez bakarrik adimen artifizialan erabileraren inguruan, baizik eta datuen trataera, oantxe bertan, 100 tresna ditugu irakasleen eskuartean, eta irakasleek erabili bai, baina nola erabiltzen ari diren garrantzitsua da, nolabait aztertzea batetik, eta bestetik, nolabaiteko irizpide minimo batzuk ere helaraztea beteko dianak, edo ez, baina administrazio ikuspegitik saiatu behar dugu norabidetzen erabilera hori, ez? Lankide batzu baitugu beste saiordetzakuak, eta honi baiezko erantzungo jote, baina... Beste galdera bat, bota nahi genuen. Zenbatei egiten zaizu ezaguna kurri digi hitza? Askori ez da? Bale, kaso hontan. Gehiengo bati bai, ez dugu iritzia galdetuko, baina, laurtzearen dakizuen bezala, estatu mailan bultzatutako irakasleen gaitasun digitalen akreditazioko prozesu bat zabaldu da. 2022tik ona damakiguna unibertsitatez kanpoko irakaslei zuzenduta, bai? Eta guk hau mai gainen jarri zanen, aukera bat bezala ikusi nahi izan genuen, ez? Eta ez ikastaro edo formakuntza huts bat bezala. Hizkutzetan bezala, A batetik C2 maila bate arte evoluzio progresibo baten mailakatutako gaitasunak laburtzen dituen marko bat garatu zen inkluso estatu mailan, baina guk beti oinarri Ditxkomp Edu hartu deula, bai, biak oso antzekoak, baina gutzako Europar Komisiotik eratorritakoa daukeu oinarri. Eta kasu hontan kurri digi ez dugu izena, baina lanbide heziketan gure proposamen propioa diseinatzea erabaki genuen, aukera hori aprobetxatuz, ez? Askotan Iñakik esaten du, hau ulertu behar dela, hiria handitako kale nagusioa bezala, ez? Non gure kasun lanbide heziketan 6.000 irakasle inguru pasako diteun kale hortatik, eta eskaparate hoitan ze jarri diseinatzen aigeala, ez? Orduan, aukera hortan, gutzako sistema eraldatzeko aukera bat ireki zitzaigun, bai, zentzu hortan, eta adimen artifiziala B2 maila batean integratzea erabaki genuen, ez? Kontzientzia digitalan lanketarekin batera. Eta nola jungea ari gara proposatzen? Heltzen baldin badigu baliabide digitalen esparru horretara. Nahi izan diseinu hortan, formakuntza bidezko diseinu hortan, enfokea jarri dugu esperimentazioan. Ikaskuntza esanguratsua uste dugu ematen dela bizipenetik,
Orduan, gure irakaslegoai elementu batzuk lantzea ezinbesteko bezala ikusten deun bezala, pentsatu genuen nolakotasun hortan, ez? Eta, esan genuen, bagoazen irakasleak esperimentatzen jartzea. Bai, zentzu hortan genitun, adimen artifiziala berariazko ondaitezken tresnak edo teknologiak, OpenAIko ChatGPT eta dena delakoak, edo hezkuntzarako erabiltzen ditugun gure egunerokotasunen tresnak non adimen artifiziala dagoeneko integratzen hasiak diren. Bai? Orduan, formakuntza hortan erabaki genuen, kasu honetan Padlet tresna erabiltzea, esperimentazio xume hortarako eta hainbat elementu lantzeko irakaslegoekin. Bai? Eta esperimentazio hortan, hemen daukezue adibide simple bat, non prompt txiki batekin, zerbait irakaslegoai eskatzen diegun zerbait idaztea, pertsona bat panpinekin jolasean, ez? Azkeneko hoi ikusten den bezala. Eta horrek ze ahalbidetze zigun, pixkat hemen ikusten dezuena, ez? Sesgoen lanketa hizkuntza txikin erronka baita, leheno Padletak euskeraz etzula ulertzen eta oain, hilabete gutxi batzutan, oain euskeraz, leheno Mikelek aipatu duen logika horren bitartez, itzulpenak egiten dituzu zenen, orduan, hainbat elementu lantzeko erabili izan dugu esperimentazioa, formakuntzan. Eta hor sartzen da, lehen aipatu dian gauza batzuk, promptinan garrantzia, hor sesgoak, zenek elikatze ditun, hizkuntza eredu hauek, jasangarritasuna, lehen bota da galdera, ez? Zenbateaino jasangarria da hau guztia, hortik jo dugu, ez? Eduki digitalak sortzeko tresna importantea da, eduki digital horiek gainea personalizatzeko kriston aukerak emate ditu, hortik trebatuko ditugu irakasleak. Hori da. Gero ikaskuntza eta irakaskuntza esparruari edo eremuari dagokionez. Hemen Moodle erabiltzen dugu, formazio honetarako, eta zer egin dugu? Bueno, Juanan hortik dabil, esperimentu txiki bat indugu, bebian aplikatu nahi duguna. Eta da, nolaiteko, tutore, asistente, virtual bat txertatzea Moodleen. Edukien inguruko galderak erantzuteko ez, baina bai prozedurako galderak. Ikastetxetako dinamizatzaile batzuk badaude hemen, eta lan handia dute, irakasle galdetzi ditelako, aizue lan hau noizko, zergatik ez dite balatzen, zer gertatzen da honekin, zergatik ez da tasa hau irekitzen, beste irekitzen, hori guztia dokumentatuta daukago, eta nolabait Juanaren taldearekin egindako lanaren bitartez, GPT personalizatu bat, okerezpan hau elikatzen dugu, eta hori txertatzen dugu Moodleen eta funtzionatuko du asistente virtual bezala. Esan dugun bezala, prozedurazko erantzunak edo laguntza emateko. Ez edukien ingurukoak, horia zalantza gehiago genuen, GPT bat itxia nolabait kanpoko ezagutzara, haigia nolabait aplikatzen ikerketa hori guztia. Ikaskuntza zera gaiu bezala ere ulertzen dugu, hau da, nolabaiteko simulazioak eta egiteko importantea edo garrantzitsua izan daitekela, baina hortan ez geha sartu oraindik. Ez, kontzeptuetan eta trebezia lantzeko aukera bat ikusten dugu, baina beti jarrera, gaitasun guztik eskatzen duten jarrera lanketan, irakaslek zeresan handia aukiko dula, segitzen dugu pentsatzen. Eta ebaluazioari dagokionez, hemen arrisku bat somatu genuen. Berehala irakaslek esan zuten, guai, nik pasatzen jot ikasle bati azterketa bat, ikasleak bidaltzei, nik hori hartzen dut, ChatGPTri galdetzen dut ondote da, da horrekin, kalifikau, gai, edo ez gai, edo ez dakizen nota, kaso euki ditugu, berehala ebaluazioa zitzeiten dugunen, errestu ingo dugu ebaluazioa ez bakarrik galdetegien automatizazioa, baizik eta testu bidezko erantzunak pasatze ditut, eta ondote dagoen esan ezkeo, atoaletxe, eta asteburua libre, ez? Hor, arrisku bat ikusten dugu, eta nolabait bestelako proposamen bat egiten dugu, ez? Ebaluazio tresnak sortzeari begirako lanketa bat itea, ez? Nolabait, errestasunak emateizkiogu, rubrikak proposatzeko, hausnarketarako galderak proposatzeko, eta gure kasuan ere, Moodleen nola lan egiten dugun, da ikastetxeak Moodleen lan egiten duten, bertan txertatzeko galdetegiak garrantzitsua edo politia da, galderak eskatu dizkiokegu, eta aldi berean galdera horiek zuzenean formateatzea, Moodleen importazio azkar bat egiteko. Hori izangoa adibidetako beste bat. Hor, kontzientzia digitalei lotuta, datu analitikarako ere,
interesgarria izan daiteke, ikasleen datuk sartzen baldin baitugu, esan dizaguke ze gertatzen da, baina hemen alerta pizten zaigu ikasleen datuk ezin ditugulako pasa. Eta ez ditugulako pasa nahi. Bai? Orduan hor txegi, pixkat hori transmititzen, zer egin daiteken da, zer ez. Vale, eta azkenik daukeu esparrua Ditxkonpen dutala ikasleen gaitasun digitalak sustatzea, bai? Ditxkonp lehen ikusi daun markoakin zer ikusi zuzena daukana, eta da, bale, ikasleei gaitasun digitaletan trebatzea eskatu barbalin badieu, irakasle olenago jakin barko dugu ez, nolain gure ikasleen gaitasun digitaloik garatzeko. Ordon, beldur badakigu gure hasiera baten beldurretik hartzen deula gai hau, baino aukera bat irekitzen zaigula argi daukeu, eta guk non ikusten deun batez adimen artifiziala ikasleekin gaitasun digitalak trebatzeko, arazoak ebazteko, guk lanbide heziketan beti behaien jardun profesionalakin zer ikusia daukaten arazo edo egoera batzuk planteatzen dizkegu, orduan ebazpen horietan informazio eta datuen literaturan eta eduki digitalen sorkuntzan. Eta formakuntza honen bitartez nahi deuna lortu da irakasleekin egin dugun hoi, ikasleekin itea. Ez da bakarrik ikaslei eskatzea adimen artifiziala erabiltzea, martxan jartzea ez da trebatzea, ez da lantzea. Orduan, helburua pixkat hortikan jongo da. Hori da pixkat egin duguna, ez? Eta gero ikusteko, horrengo azkena, nolai gustatzen zaigu predikar con el ejemplo edo gaztera esatean, saiatzen geha formazioiek izatea nahiz da modelen izan, aktibo kolaboratiboak, eta kasu honetan ere personalizazio puntu bat ere sartu nahi dugu, ez? Orain egin dugun ariketan bezala, galderak bota ditugu, eta galderan arabera slide batea edo bestea pasagea berdina kontatzeko, baino bestelako ikuspegi batetik landuta, batetik edo bestetik, ez? Eta kalkulatu dugu, eskatu dugu ChatGPT-ri noait aurkeztea, zenbat aurkezpen diferente egin genitzazken gaur hemen prestatuta genunakin, galdera horien erantzunen arabera, eta santzigun 16, ezta? Baina ez ginen fidatzen, ez genekin nundik atatzen zuen hori, orduan hartu genuen papera, eta hasi ginen jartzen, ez? Kombinazio guztik zeintzuk otezian, eta nolabai ziurtatu ginen benetan 16 hori bazala, ez? Eta azkenian nolabait oso ondo adimen artifiziala, baino personak beti ez. Hor behar du begirada eta hortan trebatu behar ditugu irakasleak. Eta bixi izan da dena. Eskerrik asko. Justo, Eskerrik asko bioi. Jarraian, Abantail kooperatibatik etorri zaigu Ainhoa Iturrioz, arregi, eta Abantail konfigurazioaren munduan espezialitatako kooperatiba bat da. Baita low-code plataformetan ere. Zehazki, Siemens Mendixen. Ainhoa, industria diseinuko ingenieria da eta fabrikazio aditiboko masterra egin zuen, eta gaur egun Abantaileko kode edo unitateren arduraduna da. Eskerrik asko Ainhoa zuri ere gonbidapena onartu eta gaur egun zuek gurekin otatik. Eta galetuko duzu, zer da low code? Ainhoa, zuka azaldu mesedez. Latzek esan bezala, nik gaur nire diskursua ez dute adimen artifizialian zentrau, baizik eta low codean, bale? Low codea zer dan azalduko dutzuet, bai aipatuko dut bai adimen artifiziala, baina, aurkezpena ez da adimen artifizialan inguruan, bale? Askarritzen duten eta kafera gara izeltzen garen. Bale. Azteko low-codea zer dan azalduko dutzuet eta simplifikau eskero, esaldi batean simplifikau eskero esan gaike aplikazioak garatzeko era edo modu berri bat dala, bale? Azken finean, modu berri honetan aplikazioak oso bisualki garatzen die, bai? Gu gauz ohituta azkenean kodigo linea asko idaztera, berdin da ze hizkuntzatan, baina azkenean kodigo linea asko idazten dugu, eta low-codeak izan duzkuna da garapen horrek bisualki itxia, bai? Aurretik definituta da zen ja komponente batzukin, elementu batzukin, bai logika eta bai pantaiak gure aplikazioan forma ematen jutia.
Hemen zuen eskumatan ikusten duzuena da logika zelan garatzen den low-codean bitartez, eta eskerretan ikusten duzuena da pantailak zelan osatzen dien. Ikusten duzuen bezala azkenian da elementu bate aukeratu, arrastrau soltau, eta gero elementu horrekin bidauena definitu edo konfigurau. Hemen ikusten duzuen bi kodiguak berdina die. Zuen eskerretan, danok ohituta gauzen kodigo hori, high code esaten jakona, eta eskumatan low code. Ikusten duzuen bezala azkenian garapen bisual honekin lortzen duguna da, askoz berreztasun handiakin ulertzia kodigo hori, eta igual informatikoa ez da norbaitek be, inkluso indan garapen hori ulertzia, Honek ekartzen duzkuna, parte de ulertze hori erraztia eta danok hizkuntza berdin bat definitziaz gain, ekartzen duzku askartasun bat garapenak itxerako orduan. Askartasun hori dator, esan duten bezala, erabiltzen duguna aurretik definitutako elementuak dielako, eta berrerabili ingeikelako elementu horrek askotan. Hemen jarri dutzuet gaur egun merkatuan existitzen dien plataforma edo aplikazio pila bat, imaginau zeikien bezala, asko die, era berri honekin, boom bat egonda, eta enpresa asko hasi die euren erraminta propioak garatzen, baina nik gaur baten inguruan hitz egin bihotzuet, Mendix dala. Mendix, segatik Mendix. 8. urtez jarraian Gartnerrek lider izendatu dauelako. Hemen ikusten duzuen grafika honetan, hor goixan posizionatzen dau Mendix plataforma. Mendix plataforma Siemensen software bat erreminta bat da. Aurretik bere kabuz sortu zen enpresa bada, Holandan sortu zen, baina oindalaia 6 bat urte Mendixek erosieuen eta evoluzionatzen jarraitzen dugu. Siemensek erosieuen. Apur bat kontekstuan jartzeko, Mendixen helburu nagusia edo ideia nagusia da programazioa, aplikazioen programazioa askartzia. Eta askartze hau ez entregatzen denan kalidadia murriztuz, baizik eta mantenduz edo betuz. Eta batez be, lehen komentau dutenakin lotuta, berrera bilera hori, komponente horrein eta elementu horrein berrera bilerakin. Horretarako, Mendixek sortu dauena izan da plataforma oso kompletu bat, laguntzen duzkuna edo albidetzen duzkuna, ideazioko lehenengo fase horretatik, hemen ikusten duzuen hainbat faseetatik pasauta, azken fase testeko edo ebaluaketa azken fase horretara gestino edo kudeaketa dana plataforma barruan itxia. Plataformatik urten barik, hainbat erraminta ezberdin erabiliz, baina beti dana Mendixen barruan mantenduz. Eta ontsen, sakonduko dutzu eta apur bat fase bakoitzian, eta jungo gara komentatzen badaukon erramintak eta funtzionalitate ezberdinak. Ideazio eta priorizazio fasetik hasita, azkenian behar duguna da guk enpresan edo entidade ezberdinetan daukogun ideia digital horrek edo iniziatiba digital horrek apur bat nunbaiten plasmau, ideia danak batu, horren inguruko lanketa batin, aztertu eta horrek priorizatu. Horretarako sortu dau erraminta bat deitzen dela portfolio management, izenak esaten da bezala portfolioak kudeatzeko erraminta bat da, eta erraminta honek baita izan duzku portfolio honek priorizatzen eta pixka bat planifikatzen baita. Bigarren fase batera pasatzen bagara, izango zala planifikazioa, hemen ja zentrauko ginen aplikazio konkretu baten garapenan planifikazioa. Eta planifikazioa hau itxeko hainbat aukera eskaintzen dau. Mendixek erraminta propio bat dauko, Epix deitzen da, Jira ezagutzen dozuenen dako nahiko erraminta antzekoa da, kontzeptualki funtzionalitate oso antzekoak dauko,
eta laguntzen dauena da Agile metodologiakin lan itxia, bai? Hainbat proiektua sprint batzuetan banatu, sprint horreitan helburu finko batzuk definitu, eta horrek tareatan bihurtzia, ez? Epixekin ez badugu lan itxia gura, eta adibidez guk ja Jira eukitzen badugu, Mendixek dauko integrazio oso simple bat Jirakin, bale? Ikusi daue dela erraminta bat enpresa askok erabiltzen dauiena, eta orduan indauiena da konexio hori edo integrazio hori erraztu pausu batzun bitartez. Eta baita izan duzkuna da, beste hainbat erramintakin integratzia, kasu honetan ja API bitartez, bale? Izango ziren integrazio pixka bat komplexu hauak, baina aukera eskaintzen dau, 3 bertiente honekin lan itxeko. Eta gero ja pasauko ginen, ja behin gure proiektua planifikauta, garapeneko fasera, ez? Hasiko ginen ja, hasieran erakutsi dotzueten diapositiba honetan bezala, gure aplikazioa garatzen, modu bisual baten, esan dotzueten bezala. Modu bisual hau, nahi notzuen lehenengo hemen trasladau, ez? Ze hizkuntza mota eta ze kodigo mota erabili izan dugun, eta erabiltzen jarraitzen dugun, klaro. Alde batetik, makinan erabiltzen dugun kodifikazio mota, aplikazioak garatzeko definitzen dugun programazioa, ez? Kigu hemen hizkuntza kantidade pila da zela, baina hemen igual ezagunenak, ez? Plasmau dut. Eta gero gongo zan, gure kasuan Mendix, bai? Hemen Mendixekin, esan duten bezala, programazio oso bisuala, eta gero komentauko duten bezala, adimen artifizialakin lagunduta baita, bale? Orduan, komentatzen nahuena, programazio bisuala hau ez da bakarrik pantaiak eta logika definitzeko da, aplikazio kompletua definitzeko, bai. Datu basetik hasita, hau da guk, datu basean taula batzuk beharko dugu, taula horrein artean relazio batzuk euki beharko dugu, zelan nahi dugun gure datu horrek definitu, ez? Aplikazio mailan. Hori be bisualki itzen da, hori izango zen lehenengo argazkian ikusten dozuena, logika izango zen bigarren argazkian ikusten dozuena, eta oin arte komentatzen eta ikusten ibili garena, eta gero dauz, pantaiak eta baita lan flujuak edo workflowak, ez? Azkenian, 4 gauza honek definitzeko, dana da komponente bat aukeratu, arrastrau, konfigurau, eta holan goiaz gure aplikazioai forma ematen, bale? Lehen esan duten bezala, lineak edo kodigua, idazteko beharrik eukibarik, bale? Eta zer ingeike, ze aplikazio mota ingeike Mendixekin. Edozein aplikazio mota, bale? Edozein aplikazio mota, izen aldienak webak, izen aldienak mobilerako natiboak izan behar dienak web progresiboak, edozein aplikazio mota. Eta ingeikena gainera da, aplikazio bakar bat sortu, hemen azpian ikusten dozuen guztiakin definituta, hau da, datuak, logika, arkitektura, komponentiak, dana definitu aplikazio bakar baten, eta gero aplikazio motak, hau da, responsive web bat edo mobilerako natibo izan behar dan aplikazio bat, atara aplikazio bakar batekin, garapen bakar batetik, bale? Horrez gain, zan dut, programazio oso bisuala dala, bale? Baina, izen leike, Mendixek daukon elementuetatik, zuk buruan daukotzun aplikazio hori txeko, ez daukotzula nahikua. Eta behar dozula logika hori ampliatu, ez? Eta behar dozula funtzionalidade konkretu batzuk garatu. Mendixen azpitik azkenian Java dau. Orduan, beti jaitsi geike kodigora, beti jaitsi geike Javan programatzera, eta Mendixeko funtzionalidade horrek zabaltzera. Bai aplikazioko logika aldetik, eta baita garapen entornua ampliatzera, bai. Hainbat aukera ematen duzku Mendixek. Eta horrez gain, eta lehen komentatzen nauen garapen hau oso azkarra dela, bai programazio bisuala dalako, baina baita Mendixek daukolako marketplace, eta marketplace esaten dutenian izango zen, imaginau, App Store bat,
Vale? Hainbat elementukin osatuta, hainbat elementu izan aldienak. Ja garatuta dauzen aplikazioak, plantilla ezberdinak, funtzionalidade konkretu batzukin, izan aldie konektoriak sistema konkretu batzukin konektatzeko eta integratzeko, hainbat widget, hainbat elementu garatuta dauko, zuk zuzenian deskargau eta zure proiektuetan erabili alditzuzunak. Zuzenian garapen entornotik sartu zeike marketplace honetara, behar dozun elementua bilatu, deskargau eta zure aplikazio horretan implementau, zure garapenian erabili. Eta horrez gain, Mendixek bere adimen artifizialeko erramenta propioa garatu dau, eta garatzen jarraitzen dau, maila deitzen da, bere adimen artifiziala, eta garapen entornuan integrauta dauka. Azkenian hiru arlotan lagundu alduzku adimen artifizial honek, lehenena izango zen gida bezala, azkenian ez dakit hau zelan in eta galdetu itxendotzat eta pausuz pausu definitzen duzta zelan in beharko nauen eta ze pausu jarraitu beharko nauen garapen hori edo funtzionalidade hori garatzeko. Bestalde, eukiko gauen asistentzia bat logika garatzerako orduan, lehen ikusi dugun flujo horrek, berak proposatzen dutzu, flujo bat idazten zabizen einean, zein izango zen urrengo pausua eman beharko zauena, ez? Lehen ikusi dugu esaldietan zein izango zen azken hitza proposatzen dutzuna, hemen berdina, baina logika batekin, ez? Eta azkena izango zen sorrera. Eta sorreran bai idatzi aldotzagu, behar dut datu base bat, ez dakitzere taulakin, relazionauta holan eta holan, eta berak garatzen dutzu, berak sortzen dutzu datu base hori. Momentuz, honek die daukon funtzionalitateak, poliki-poliki gauza berriak ataratzen doia, baina fase honetan dau momentuan. Eta, ikusi dugun garapen guzti hau, Mendix Studio Pro nitzen da, dala Mendixen garapen entornua, lokalian instalatzen den aplikazio bat da, eta orduan internetera konektau barik lana itzen izten duzkun aplikazio bat. Atzetik giteko repositorio bat daukogu, Mendixek bere propioa dauko, baina guk enpresan git erabiltzen badugu eta gure gitakin konektau nahi badugu, aukera ematen duzku. Eta honekin, azkenean izan duzkuna da, hainbat pertsona proiektu berdinean lanian ibiltzia, bakoitza bere raman, eta gero aldaketa horrek poliki-poliki elkartu eta gure proiektu aurrera ataraten izan duzku. Eta hemen gure nagoen komentau, SAP eta Mendix oso lagun honak diela, orduan urte asko doiaz garapen ezberdinak itzen, bata bestian integrazioa errazteko eta bata bestiakin oso ondo konpenetratzeko, orduan lehen komentau dutzueten marketplace horretan, badauko guain bat konektore, SAPekin informazioa konpartitzeko, SAPeko Cloudian desplegau geike Mendixeko aplikazioak baita, eta gero zuzenian bere datu bazia atakau geike, eta gero erabili geike plantilla, gia definituta daukogun plantilla, hemen pare bat gehitu dutela, ja sortuta dauzen aplikazioak die, eta prest zure SAPekin edo beste SAP batekin konektatzeko. Deskargau eskero eta martxan jarri eskero, erabili leiken aplikazioak dira. Eta behin ja, garapena inda, etorriko zen aplikazio honein despliegia, ez? Azkenian, Mendixen aplikazio danak defektuz cloud natiboak dira, orduan ez dau arazorik nahi dugun lekuan desplegau alizateko. Edozein cloud, izan leike Amazon, Azure, okurritzen jartzuen edozein, eta baita zerbitzari edo makina virtualetan instalau leike Mendixen indako aplikazioak. Honek eskaintzen duzkuna da eskalabilidade oso haundia, bai vertikalki eta bai horizontalki bebai. Eta hemen apur bat adibide txiki batez,
cloud edo despliege aukera ezberdinenak, bai izan aldiela Studio Pro, hau da, garapen entornuakin konektauta egotia, edo deskonektauta egotia, bale? Bi aukerak eskaintzen dau, eta hainbat aukera. Bale, eta bueno, ja behin gure aplikazioa desplegauta, ez? Etorriko zen, aplikazio horren monitorizazioa edo analizia, ez? Errendimenduan analizi bat, ondo funtzionatzen dabil, ez dabil funtzionatzen, datu bazian dau kriston karga, optimizauen bida, bale. Horretarako, Mendixek eskaintzen dau erreminta propio bat, bale? Integrauta dauen aia, eta bertan ikusi geike okudeatu geike alerta mota ezberdinak, eta ikusi geikena bebai die logak, bale? Izen leikela momentuko edo zuzeneko logak, edo historikoak ikusteko, zer pasaudan gauian, bastakit, danok logo gingo zenian, ez? Eta baita erakusten duzku hainbat joera grafika, bale? Horrez gain, ematen dauen aukera da, bakoitzan erraminta propiokin integratzekoa, bale? Kasu honetan, protokolo irekien bitartez izan bida integrazio hau, eta horrekin, azkenian da, pertsonalizatzea, bai alertak eta bai ikusten dugun informazioa edo jasoten dugun informazioa, ez? Bale, eta ja bukatzeko, azken fazia izango zen feedbackan fazia, bale, ja da guk erabiltzailean aldetik zer jaso geiken. Orduan, Mendixek eskaintzen dau elementu konkretu bat da, zuke aplikazioan aktibau zeike edo ez, eta izan dotzuna da, zuk aplikazioan botoitxo baten bitartez erabiltzaileai komentario, zuzenketa, proposamen ezberdinak bialtzen iztia, bale? Usuario edo erabiltzaileak zerbait bialtzen dauen feedback bat bialtzen dauen momentuan, komunikazio kanal bat zabaltzen da garatzaile eta erabiltzailean artean, bale? Garatzaileak feedback hori jasoten dau, uki aldau pantailan argazki bat, anotazio batzukin, komentario batzukin, eta erabakitzen dau, ja berriz ideazio edo planifikazio fasera pasauta, feedback hori onartuko dan, tarea baten pasauko dan, tarea bat izatera pasauko dan, eta tarea hori noiz ejekutauko dan, ez? Urgentia dan, jain bidan, edo aurrengo hilerako itxiko dan tarea hori. Eta holan, lortzen duguna azkenian da, ziklo guzti hori Mendixetik urten barik ejekutau izatea, ez? Eta lortzen duguna azkenian da, kontrol guztia Mendixen eukitzia. Eta hori da dana. Uste eta purtxo bat pasauna zela, baina